Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi prest altzaudete, oinetako erosoa jantzi dituzue, bidaia hasteko prest, hau, abitzear da. Gabarrara egoko gara? Ai, ez, tabarra gehiagorik ez. Ez, itxasontzirik ez, espaziontzia. Tira, eseri jantzi gerrikoa eta kontuz, abiatzera goaz eta. Prestau agurra zalantza eta edian nabeak piztu dira. Bai, badakigu ez gara astronautak, baina gaur, apirilak 12, espazio hegaldi tripulatuen nazioarteko eguna da. Zergatik gaur, gaurko egunez 1961 Yuri Gagarin errusiarrak gizakiak tripulatutako lehen bidaia espaziala egin zuelako. Eta gertakariaren 50. urteurrenean, Nazio Batuen erakundeak erabaki zuen egun hau handitasunez ospatu behartzela. 1961 apirilaren 12an, 06 zazpian, UTC orduan, 060 zazpian, bostok 3KA3, bostok bat espazio-ontzia jaurti zuten Baikonur kosmodromotik. Yuri Gagarin barruan zegoela. Horrela espaziora bidaiatu zuen lehen gizakia bilakatu zen. Gagarinek nazioarteko ospe handia lortu zuen eta domina eta titulu asko jaso zituen. Tartean, Sobietar Batasuneko heroi izendapena, nazioko ohorerik handiena. Heroi bihurturik, Sobietar agintariak Gagarinen heriotzaren beldur ziren eta debekatu egin zioten espazio hegaldi gehiago egitea. Control to Major Tom. You've really made the grade, and the papers want to know whose shirt you wear. Ordutik, espazioak gertakari historiko ugari oparitu dizkigu. Gagarinen ekintza gogoangarriaren ostean, Valentina Tereshkovak izan zen lurra orbitatu zuen lehen emakumea, 1963an. Nazioarteko lehen espazio misioa 2 urteren ostean egin zuten 1965 uztailaren 17an. Apollo eta Soyuz espaziontzien akoplamenduarekin. Eta 6 urtetara konspirazio teoria gehien sortu dituen gertakaria. 1969ko uztailaren 20an, Neil Armstrongek ilargia zapaldu zuen. Edo ez. Ilargi berriak laguntzaren ondoan, idea doinua daramatzagu kolkoan. Ilargi berriak laguntzaren ondoan. Tira, baina tesi horrek ez du hanka ez buru. Tesi, lotura. Gaurko egunez, 1986an, Tesis filma estrenatu zen Alejandro Amenabarrek zuzendu eta Ana Torrent, Fele Martínez, Eduardo Noriega eta Xabier Elorriaga aktorek antzeztu zutena. Hainbat sari lortu zituen, tartean, film, gidoi eta zuzendari berri honenaren Goya sariak, 8 izendapen jaso ostean. Zinema zuzendarien belaunaldi berri baten garaiaren hastapena izan zen. Zuzendari belaunaldi berria aipatu duzu eta akaso beste belaunaldi batekoa izan da ere, pertsona bat zoriondu behar dugu. Hau bai, azken zinema zuzendarien belaunaldia, ezta? Gaur David Pérez Sañudoren urtebetetze eguna da, Bizkaitar gidoilari eta zinemagilea gaurko egunez jaio zen 1987an. Ane filma, alardea telesaia, detektibeture, oper film laburra, bere lanekin asko gozatu dugu azkeneko 2 urteetan. Bani beste zuzendari bat aipatuko dut. George Franzu, frantses zinemagilea izan zena. Gaurko egunez jaio zen 1934 urtean. Henry Langloisekin batera Frantziako zinemateka sortu zuen eta 1948tik 1958 bitartean zinema dokumentalaren arloan maisurik handienetakoa izan zen. Parce que j'avoue, je suis pas non plus tentée de rester seule dans
dans un monde insensé. Si tu crois un jour tout est à refaire, qu'il faut changer, on était si bien naguère. N'aie pas peur, je bats tout. Tira, goazen aktorekin, gaurko egunez jaio zen Ed O'Neill ziurrenik Married with Children eta Modern Family telesaiengatik egingo zaizue ezagun. Beste bat, Andy Garcia. Gaurko egunez jaio zen aktore kubatarra. 1980ean Francis Ford Coppolaren The Godfather Part 3 filmeko paper nagusienetako bat egin zuen. Film horretan egindako lanarengatik Estatu Batuetako ikuslearen saria jaso zuen 81an eta Oscar sarirako izendatu zuten. Gerora 10 pelikuletan ikusi dugu. Eta beste bat, Alex Angulo, bizkaitar aktorea, besteak beste, El Día de la Bestia eta Muertos de Risa filmetako protagonista izategatik eta 3 aldiz Goya sarietara izendatua izategatik ezaguna. Guarde la artillería que me estoy haciendo viejo y ya empiezo a razonar. ¿Cómo me vuelvas a tocar? Alegrame el día, voy a merendar. Venga, oso kultureta gaudela. Futbola ere aipatu beharko dugu baian, Ez. Tabarrarik ez esan dugu Goiuri. Tabarra ez, baina tira, tartetxo bat eskaini nahi diogu atzoko aldarrikapen bati. Atletikeko aurrelari Gernikarrak, Asier Villalibrek Euskararen aldeko aldarria egin zuen Bilboko udaletxeko balkoitik. Bigarren, hainbeste jente zauz hemen, hainbeste gazte, betizetan dabe guk influentzia asko ekogula, hasi que gutxut esan ezaztuteko inoiz atletiken oinarri garrantzitsunetariko bat, eta hori euskeri dela. Ez dakizue benetan ze politzean, zueri dan hori euskera zentzuti ez amamesen, Bilbon, kaletik, edo nundik, hasi que benetan, gazti hori, segidu euskeraz berbaitzen, nagusi segidu irakazen euskeraz, eta segidu igun gure oinarritarako bat, bizitza zoan eroaten. Gora Euskal Herria! Horrela bai, boterea, fokua eta privilegioak aprobetxatuz bibazu, Villalibre, gora. Aizu, oso ondo, baina aurrera egin behar dugu. Bai, gaurko saioan zer izango dugu, aipatu behar dugu. Maider Alustiza dator, jantzi diseinatzailea da, eta ea industriako sekretutxoa kontatzen dizkigun, ikusiko dugu. Eta Josu Iztueta datorrez, Josu Iztueta hemen da. Ostirala da, eguraldi ona dago, beraz, bidaiatzeko gogoa piztu zaigu. Eta Katalin Antxiarekin ere hitz egingo dugu. Berak Saran Atora Mantara atelierra du eta lapurtu egin diote. Honi buruz hitz egingo dugu berarekin. Apirilak 12 ditu gaur eta ostirala da, akaso denbora badugu gauza gehiago ere kontatuko dizkizuegu, baina orain saioa abiatzeko moduan gara, ongitorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Zuekin Jaun Andreok, Oiana Maritorenak, egunon? Egunon! Aspaldiko, bai? Ez du batik, akaso nigatik, baina denbora asko ez du elkarri ikusi. Goiuri ezi Zarandia, egunon, esnatu. Esten nahi. Esnatu! 2 minutu gehiago. Esnatu! 2 minutu gehiago. Egunon! Ez. Horrela, ez da saio bat egiterik. Eta izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Ilurbide, gaur bigarren kafeak, 749 garrana du, goizak 10 eta 14 minutu, apirilak 12, eta hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Bigarren kafean zarete, naiz irratian!
nuen egunean. Eta hemen Olaia Intziartek bere txakurrari lagun egindako bigarren kantu hontan, oker espanaiz, atzo bertan argitaratu zuen Naparrak kantu hau, eta kantu honekin abiatuko dugu gaurko saio. Zaintzenan eskaba, eskapu egin nahi dudan akotxean. Zaintzenan eskaba. Oian Amaritorena, zein da zure maite duta? Bi aipatuko ditut, maite dut ez batekin nentorren, aipatu dugu Asier Villalibre, euskararen aldez aldarri egin zuen atzo, eta aurreko batean Donostian giza eskubideen zinemaldia hasiko da gaur, astebetez giza eskubideen inguruko pelikula, eta beste hainbat ekintzare egongo dira, eta joan den astean dagoeneko ja hasi ziren ekitaldi ezberdin batzuk, eta nik aste azkenean bakarrizketa bat ikusteko aukera izan nuen, onartu behar dut ez zitzala bate gustatu, baina hori ere, batzuetan olakoak ere ikusi behar dira, baina are gutxeko gustatu zitzan aurkezpena, maite ditudan bi pertsonek egin zuten aurkezpena, egia da, baina euskeraren erabilera zein izan zen, hutsaren hurrengoa iruditu zitzaidan, gazteleraz hasi ziren, gazteleraz zeuden guztiak, 180 gazteleraz egin zuten, eta euskera kaso paragrafo batean esaten zuten, txalo bero bat, eta dana gazteleraz. Eta iruditu zitzaidan hizkuntzarekiko kriston zaplaztekoa, publikoa den zerbait dela uste dut. Ez dakit justo ekitaldi hau bera giza eskubideen zinemaldiak berak antolatzen duen edota gobernuz kanpoko erakunde ezberdinek antolatutako ekintza zen espreski, baina hala ere uste dut hizkuntzaren erabilera hor bermatu egin behar dela, eta nire idatzia edo norabait zuzenduko dut. Eta gero beste maite dut bat, eta hau polita, aipatu duzu Olaiak bere txakurrari eskaini diola bestia, eta gogora ekarri dit, nik izan nuen txakurra, motz, duela urte asko zendu zen, bizitza gogorra izan zuen, ze gaixotasun asko pasa behar izan zituen, baina ez dakit horritzapen politia etorri zait berea, eta, maite dut, eta maite izan dut asko nire txakurra. Pam pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param param pam pam param pam pam param pam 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 param pam pam param. Eta zure maite duta, Goiuri? Nerea maite dut ez bat da. Pena da, ostirala izan da, baina horixe da. Ikusi dut sareetan eta TikToken eta denda batzuetan viralizatu den azken produktua dela, edateko pajita lastotxoa, baina forma berezia duena zimurrik ez ateratzeko. Eta ordan ikusi dut hori, eta pentsatu dut, Zimurrik izateratzeko edaten ari zaren bitartean? Noski, denbora guztian zuk lastotxoarekin edaten baduzu, egiten duzun keinuaren gatik eta haian marratxoak aterako zaizkizu aurpegian, masaietan edo Espainien inguruan, eta orduan asmatu dute, beste horizontalak dira eta zulotxo batzuk dauzkate, eta orduan horrela edaten duzunean zaizkizu zimurrak aterako, baina hori da aste hontako produktua. Baina lehengo hilabetekoa izan zen satinezko burkoak ia ez erortzeko, ez? Eta duela 2 hilabete izan zen kuxin berezi batzuk lotarako sujetadoren modura jartzen dituzunak bularren artean zimurrak ez ateratzeko. Eta guain dela 3 hilabete izan zen kristalez egindako masajeatzaile batzuk zuk lepoan horrela egin eta ez edukitzeko papadarik. Eta guain dela 5 hilabete izango zen... Ulertu dugu, Goiuri. Eskizta itzen bat adibide jarri nahi duzun? Hale, txildo gego naiz. Ez baino? Ez esarretu egin naiz. Zenbat izan zen? Zer izan zen oin dela 5 hilabete? Ez errez. Bino izan? Oin dela 5 hilabete isiltasun horrentxe bezala. Jui! Ez da. Ez da kasu maite dut gehiagorik orduan? Ez duzu bukatuko? Ez maite dut zuet zaudenean. Ui! Bega, bukatu! Baietz. Ez. Baietz. Ez, egian hitz egiten jarraitzen bali badu zimurrak aterako zizkit.
Hola, Ez. Baina itzein zazuzen muturtuta are Bai, zimur gehiago zaizkizu. Bai, ez nago motortuta, lasai bida ni horrela. bai, Ixilik eta geldi lasai asko nago hitz egin dezala Inigoek eta zimurrak berak jasan ditzala. Utzirik, korputz bat zamau gainean, botila hautsien beira. pajita edo delakoaren erabilera ere ez da pixkate ez dakit, inozo xamarra. Alegia, nik ulertu zaket, umeek botillatxo batetik edateko zailtasunak dituztela, eta umeek pajita bat behar izatea edo tubotxori. Baina helduen artean Ez dakit. pajitaren erabilera Zertako ez da? oso zentzuzkoa den. Ziur aski ez. Egia esan, edan dezakezu bestela ere arki ez? Haize mordoa sartzen da gorputzera, bertatik edan da, Produktu bat erosteko aitzakia. ez dira jasangarriak, plastikozkoek arazo asko eman dituzte, orain paperezkoak egin dituzte, Bai, baina- paperezkoak jan egiten dituzu nahi gabe Espainiartean. Kanpora, ordun. Bai, nik enduko nituzke, direktamentian. Esko gusta dezaite, mexikarrak popote deitzen diete. Bai, Pajitei. eta oso hitz polite iruditzen zait. Popote. Popotea. Euskeraz ere popotea nahiko... Poli izango litzateke, Bai. bai? Ba, goiurik ez badu bere maite duta bukatuko. Ez. Ba, ulertu dugu, baina, tira. Bai, ulertu balin bada, zertarako jarraitu. Zein da zura Inigo? Ni daukat maite duta eta maite dut eza. Ah, nik Eta dena nahi giro berean da. Ah, bueno. Lehenguan ikusi nun bideo bat, nun panda hartz batek makiak austerakoan, bambu austerakoan, besoekin olak klak egiterakoan, hortzekin hala egiten zen hartzak erako izan zituen ikaragarezko indarra egiten ariko balitu bezala. Baina, panda heldu batentzat bambu bat austea Ez da ezer. oso lan erraza da. Ba, kontua da, ari bambua hausten erakutsi zion zaintzaileak edo hortzekin keinore egiten zuela, berak bai behartzuelako indar hori egin bambua hausteko, hau kume bat zena, eta orduan da, heltzen joan denean, berak simulatu egin du, berdindu egin du, eta konturatu ziren, hartzonek hori egiten du, eta batzutan ahaztu egiten zaio, akaso, eta beranduago egiten du hortzen keinua. Eta hori oso politia iruditu zitzaidan, baina aldi berean maite dut eza ere bada, zo batean eta gatibu dagoen panda hartz batek elukelako zo batean egongo. Beraz, oso moñoño eta oso polita zen, ura zaindu zen, eta ziurreniko oso ondo zaintzen saiatzen ari zen pertsona horren keinu hori imitatzea, baina era berean bazan, pertsona honek ez, animalia honek, hartza honek, luke horregon beharko, eta horregatik pixkan nazten zaizkit. Bueno, panda da, Zu animalia zeharo tontoa, Osa, zeharo. Osa, behar du gizakiaren laguntza bizirauteko. Bai, ala bai. Bai, ala bai. Ez duzu ikusi bideoak behin eta herriz Txinan eta basoetan biziren pandak eta nola erortzen diren, nola laguntza behar duten larrua jotzeko, ez dakitelako nola egiten den, badakite baino kosta egiten zaie, erabat euren burua suntxitzera ohituta dauden animalia dira. Zeharo tontoak pandak. Ederrak, baino tontoak. Bai, Nuen niño izurrola Nik pentsatu. ere ez, egia esan. Egia da ikusitula bideoiek, Panda. bai, panda izan daiteke 27 aldiz harri berniaren kontra estropoz egin dezaken animalia. Hori egia da ikusten duzula bideoetan, baina. Bueno, gizakiaren pareko orduan. Josiztu eta egunon! Kaixo, egunon. Ongi etorri, Eskai, gasko. ondo altzara. Bai. Maite dut ekarri alduzu, Josu. Bai, baina zuek eman dituzuenez maite eza eta maite dun maitea, Bai. nik ere alaxen guet. Ados. A ber, maite dut, futbola bere eguneroko bizitzan importantzirik emateztion jendea, osea, kolore batzu sentituak ez dagoela sinistea, justu alderantzizkoa dirudieta, otun, bueno, behintzat, ez dakit, gizarte normaltxago nahiko nuke. Hori izango lizateke bat, eta bestea, maite dun bat esan duzue, Villaverderen adibidea, ni uste hori sintomatikoa dela, horrek hainbeste emozionatu bagaitu, esan nahi du, horren gabezi ikaragarria daula nahi hau nuen, Villaverde Gernikarrak hori esatea baino, euskarak zezakien ikasteko intentziorik izan ez duen batek, zoze, esan izan balu. Odon, uste olakoekin emozionatzen gala, eta baina, ez duela gure burua
gure burua pozpixkat emateko erabiltzen ditugu. Bai, pentsa, adibidea da duela aste gutxi, ez zain beste jokalari batek erdiparrezka esan zuela, euskera nik ez dakit, nik eskolan edena suspenditzen duen euskera, eta ez dakit. Eta pixat, iaia arrotasun ez edo euskera ez jakitea aipatzen zuela. Akaso horti gatozelako ere ez, pixkat bila librerenak beste puntura nio eraman gaitu, bai. Bai, eta ikustean plazan bila libreren hitzak ere, besa ondia jaso zutela, eta... Baina, hori, mitinetan eolako gauzasko jasutzen. Dira, bagoizeko 10:26 minutu dira, hementxe naiz irratian bigarren kafean, eta bagoaz Josu Iztuetarekin bidaiatzera, orain. Nora eta nola? Ez dakigu oso garbi, baina fio gara, Josuren furgonetan igo eta eraman gaitzala berak nahi duen tokiraino. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Fotozarrak begiratzen. Sandigu Josu Iztuetak gaur irudiekin edo irudiak eta bidaiak nolabait uztartu nahi zituela. Ez dakit fotozarretaz ari den, memorian geratzen diren irudietaz, guztiaz akaso, behin etxean kajoi batean, kajazar batean topatzen dituzun garai bateko diapositibetaz. Denak dira irudiak, baina irudi guztiak ere badira ezberdin. Eta Josu Iztuetak hori hartu du gaur aitzakia. Zein da gaurko bidaiatzeko edo gaurko bidaiei hurbiltzeko aitzakia, Josu? Bai, gaia zein izango zen galdetu diazuenean, ez duen herrialde bat izan nahi, esan nahi, eta, pentsatu bidai bat badela bizi esperientzia bat, eta gero zertarako bidaiatzen den, kaniona etortzaren arrazoia izaten da, o izango da, bidai bat kontatzeko. Baina, bidai bat kontatzeko modu desberdin asko egon daitezke, bata da hitza bera, orain erabiltzen ari garena, beste izan liteke idaztea, bidei bat idaztea prensan, prensan aldizkari batean, liburu batean jaso litekena, eta bestea da irudia batek ikusi duena, agian errezagoa da ikusi duena erakustea, ikasi duena kontatzea baino. Eta odun, pixkat atzera egin dut, eta jagin ez pentsatzen noain, TikTok eta influencerrak eta aipatu dituzet tolako gauzak, lehen nola bizitzen zen irudia, instantean ezin bazan kontatu, ez? Nola adierazi lagunei, beraiekin guatu zarela, edo nola adierazi non zauden, edo... Horri buruz etorren ez, pentsatzen da. Kontuatzako hemen neon. Hasiei aurretik gomendio bat egin ezaket? Bai. Argazkiekin eta bidaiekin lotura du, eta diapositibak aipatu dituzue, eta aipatu egin behar dut. Dago Instagramen mutil bat, Dano Crazy izena duena, abildua Dano Crazy, eta berak egiten duena da,
bigarren eskuko dendetan, eta merkatu txikietan diapositibak erosi. Diapositibak erosten ditu, ez daki inoiz zer topatuko duen diapositiba horietan. Baina erosten ditu diapositibak, gero etxean aztertzen ditu, eta saiatzen da, digitalizatuta argazki horiek argazkian agertzen diren familiei helarazten. Normalean ez dauka informaziorik. Hau da, sekulako ikerketa lana egiten du, berak erosten dituenen ez du jartzen Marito Renatarrak Donostia 1980. Ez du ezer jartzen, berak erosten dituan, galduta dodelako bigarren eskuko dendetan. Eta aztertzen ditu, eta gero Instagramen kontatzen du, pixkanaka prozesua, esaten du, begira, hemen atzean ikusten den hau, hemen supermerkatu bat dago, eta hor ikusten dut ikurra dolarra beharrean euroa dela. Orduan, mugatu dut gutxi gora bera argazki hau Europan behar duela. Gero ikusten dut hemen, ez dakitze hemen agertzen dela letraren bat, ez dakitze txirrindu laritza talderena, eta da Euskaltel, orduan ja mugatu dut, izango da Euskal Herria. Eta horrela topatu egiten du jendea, eta gero harremanetan jartzen da jende horrekin argazkiak helarazteko. Bera kontatzen du askotan familiek ez dietela erantzuten. Email batzen du eta bidaltzen du, baina bere helburua ere ez dela bai edo bai familiakin harremanetan jartzea, batzuetan ere berak ulertzen duela, gian argazkietan agertzen direnak hilda daude dagoeneko, eta hien mingarria izan daiteke norbaitentzat bapatean zure amaren 20 argazki jasotzea, hien dibortziatu egin ziren zure gurasoak, baina saiatzen da, eta batzuetan jartzen da harremanetan familiarekin, eta oso momentu unkigarriak biltzen ditu, eta azkena egin duen seriean, ikusi zuen, argazki sorta bat zela, eta konturatu zen zela, bikote ezkon berri baten bidaia, ez da bidaia. Europan zehar, Italian zehar. Eta ikusten zen, emazteari karikatura bat egiten ari zitzaiola gizon bat. Eta argazkia zen, artista bat, kaleko artista bat, eta emaztea, eserita, eta ordan arkupeak zaudela. Eta ordan bazekien Italian zela argazkia beste argazkiengatik, eta behiratu zen, ze arkupetan Italian, hiri nagusi bat izan behar du, eta arkupeak dituena, eta bertan artistak daudena. Eta topatu zuen, Florentzia zela. Florentzian egoten dira anarkupetan. Eta ikusi zuen argazkia ondo garbitu eta zoom egiten sinadura zeukala karikaturak. Eta Marko jartzen zuela. Eta esan zuen, orduan badakit, Marko izeneko Florentziako artista bat dela hemen agertzen dena, eta Markok egin ziola marrazkia emakume honi. 40 urte pasa dira, eta Markok jarraitzen du egunero Florentzian bertan kalean margolanak egiten, eta gizon honen jarraitzaile italiar batek bideoa ikusi zuen, eta bideoa erakutsi zion Markori. Eta ordan Markok egin du marrazki bat bideotatik abiatuta muti honena, eta familia ez du topatu, baina Marko bai. Eta super polita. Bai, ze polita. Baina, listo, nik nire historia kontatu dut Instagrameko kontu honena, baina Josu eta gonbidatu dugu, eta bera jarri behar dugu hizketan, eta ez nire kontuak kontatzera, Beraz, Josu, nondik abiatuko gara? Nik bia, zekarri dudan. Ai, ama! Diapositiba rollo bat ekarriet, justu historia bat kontatzeko. Aira. Eta, irratiak baditu egun urte baino gehiago nik uste, ez? Bete berri ditu. Baina, irratia misterio bada, norbaitek nunbait hitz egin da beste leku batean entzutea. Hori, lehen, etxe askota sartu zen, gero etxetik kanpoko irratia bat zeuden, eta baina 25 bat urte izango dira, telefono mugikorrak zabaltzen hasi zirenetik, eta irudiak ere digitalean atera zitezkenetik, eta ez, baina lehenago, eta entzule asko goratuko dute, ez dakiz adin perfil izango duen entzuleak, baina argazki denda batea jun, beste nun baite, erosi, 12-24 argazkiko rolloa, eta gero batzu rebelatzen zian txuri beltzean, gero eta gutxiago, beste batzuk argazkiak koloretan, horiek eskuz-esku pasatzeko modukoa ziren, eta beste batzu ziren, diapositibak, argazkiak rebelatuta gero, diapositibak markituetan etortzen zian, da horiek inbatzean nolabait proiektatu.
Odon beti lotzen zan bidaien bat, argazkiekin, bidai ondorena lotzen zan argazkiekin. Bidaian bertan ez, oso zaila baizan, norbaitek zegoen lekutik, irudi bat iritxeraztea. Hori posible zan, etorri, rebelatu, tarteka susto hartu, batzuk ilunak, besteak marra badaukate, beste batzuk ez dakizer, eta gero... Inoiz karreteren bat belatu ere egiten zen, ez? Baita ere, belatu ere bai, eta gero iristen zen, ba lagunei kontatzeko momentua, edo lagunak, esan behar dago, aspertzeko momentua ere bai. Bueno, hori nobedade izaten zen, ez? Kasualidadez, gaur bertan santutxura noa, bueno, itzaldi bat ematea, proiezio bat ematea, aspaldi ez naiz jun, duela 20 urte honintzen, leku hortan bertan, santutxuko bidaiarien txokoa izena du, eta justu egin dut, bat duela 50 urtetik ona, neuzkan hainbat argazki digitalizatu, eskaneatu. Bueno, nik diapositiba asko ateratzen nituen, asko, eta eukiko nituen 15.000 inguru, eta esan bada diapositibak ateratzea lehen gauzak garestia zela, hemen erakutsi dudan rollo honek, 36ko honek, balioko zituen igual, 1.000 eta piku peseta, 10 euro inguru, horrek esan nahi zuen, kamarari klik emate zitzaion bakoitzean, 40 sentimo euro gastatzen genituela, ez? Oie rebelatu, oie kajatan sartu, batzuk ordenatu, eta pandemia garaia izan zen, holako zerbait antolatzeko gauza hona, nik initu niru kaja jarri, batean zen, hau seguru gorde nahi dut, bestea da, hau dudakoa da, eta bestea da, hau bota nahi dut. Baina hasi nintzen lehen aleginan da, betetzen nituen, hau botakoet eta hau gordekoet. Eta hau botakoet, utxik. Hasi nintzen, bigarren, zea horretan esaten, nik, lehenbiziko dromedario ikusi nuenean noski argazkiatean niola. Eta bigarrena eta ume txikiekin da putzu baten edaten zuena, baina gero esaten, hasi behar dut, hirugarren kaja, bota kaja hori betetzen. Da horrela egin nuen, da duna 15.000 jetxin nintzen ikuste 7.000. Baina gehiagi da horrein dikan. Eta bitxia da, nik argazki egintza merketu da nezgeoztik, eta digitalizatu da nezgeoztik, asko argazki gutxiago ateratzen ditu dela, zergatik eta zeur asko, inguruko asko ateratzen dituztelako. Zergatik, igual, denan argazkia eta barrik ez da olako. Beste arrazoi bat, lehen, zintzen nuen kontatu momentuan hemen nago, eta egiten ari naiz eta zurekin guatu naiz. Hori, egiteko inbertzen nuen eskutiz bat idatzi, edo postal bat bidali. Eta orain, hain da erreza niretzat ez daukala zentzu askorik, ez? Eta odun, neronek ere egiten dut, tarteka bialtzen ditut, ez, mezu batzuk, eta instanteko argazki hori bialtzea guria hain normalizatuta daukaguna, hori misterio teknologikoa da, ez? Baina oitzegaren neurria, ez diogu garrantzi askorik ematen. Hor dago, Inigo begira zen, ze ikusentzun munduan ibiltzen danez, beste opare txiketeka. Ai, ama. Eta hau zer dan, diapositiba roiona badakizue, baina hau zer da, hemen donuz baino txikiagoa den kajatxo batek agiat. Hori bideo zinta ba? Bai, nik ezak izan. Rollo analogikoa, ez izan, no? Ez bideo zinta, baino lehenagokoa pelikula bat 8 mm. 8 mm hori da. Neurria bere 8 mm da. Zulotxo batzu dauzka, saietx batean hori da, zu pelikula grabatu. Hori da, engranatzen dena, ez da? Engranatzen, pelikula grabatu, revelatzea bidali, lehen esan duguna diapositibak nola ateatzen zian espazenekin, hau ere revelatu atetzenekin zatera zen, eta gero, zulo txikioetan, makina proiektoreak engranatzen zuen, da tiratzen zuen, holaxe, eta hemen azaltzen diaia fotograma txikiak. Eta honek, holako bakoitzak, kamaran sartzeak, bideo ez, pelikula, grabat, tomabistaz dituz izaione, bai, superotxoko kamara, tomabistaz ere dituz izaiona, izena kuriosoa da. Eta honek 3 minutu irauten zuen, eta honek balio zuen, 10 euro. Odon, baina hau ez da... 10 euro garai haietan. Garai haietan. 10 dirua. Garai haietan zan, nik lan ordu bakoitzean,
Bueno, hau 5 bat lan ordu izango Claro. lirateke. Ez? Gaur egun soldata interprofesionalarekin, ala kalkulu azkar bat egin da, 50 eurotan legoke hori. 3 minutu. Ez? Odun, baina hau ez da gure atxonen kontu bat, hau da, duela hogeita... Bueno, bideo atera zan pixka bat argazki digitala baino lehenago, bueno, argazki digitala baino lehenago, esan edet bideo kamara 83an laugean ateazean, baina ordu arteko, zeuden 8 mm irudiak eta 16 mm irudiak, eta gero zine komerzialon 35-eko. Zeluloidea. Eta, bueno, pixkat, hori ez, oso denbora gutxia gizaki baten eskalan, bueno, eskalan, nere bizitza, ez nik ez ez, nere atxona kontatzen zian, ez, nire kontatzen, ni duela 40 urteko kontuak. Odon, hori, irudiaren garrantzia ez, bueno, ez daukazu, biak batetik eta ez ere erakutsi hori garbi dago. Zugan egoteko suerte izan dezu, baino egon ez da bat igual zoze kontatu nahi badiozu, kontatuko jozu hitzez edo idatziz, baino irudiak olakoak zian. Garai bateko bidai, bueno, garai bat eta oraingoak ez, bidaia liburuetan, deskripzioei eskaintzen zaien tarte magiko horretan, hortxe nolabait hitzez irudikatzen ez, gauzak, irudirik ez dagoenean, edo irudiak akaso zapuztuko duenean testu on batek iradokiko duena, ez? Hor jokatzen zen. Eta ero, suposatzen esfortzu, ez? Oain lagun batei zoze bidaltzetzei zer kostatzen, baina nik ekaitut hemen kartatzen. Olako gere batzu milak batzu egitut, Da hori, idatzi, zerbait idaztea da, pensamentu bat, eta euskeraz izen polita da, eskutitza, zer deraz karta da, baina euskaraz eskutitza, zuk idazten dezu, buruan daukazuna, saiatzen zea idazten buruan daukazuna, kontatzeko zer persona fisiko batei o familia batei, eta odun hori zauden lekuan sobre batean sartzen dezu, seilu bat jartzen diozu, posta sistema komplejo baten esku uzten duzu, ez dezuzuk enbiadozen gordetzen. Zu bialtzen dezu ilusio batekin, pentsatu hau iritsiko dela Senegaletik honea, seilua jarri duzu, behar duen diru kopuruekin, pixatu egiten da, asko pixatzen bazun seilu gehiago behartzulako, eta etxera bialtzen zenon, gero, etxera iristen zan, edo noiz iristen zan, eta ziteken ere zu baino berandu hau iristea, zu persona horrekin egoteko aukera izatea berak eskutitza jaso baino lehen, ez zinen sartzen galdetzea jaso alde bialitako postala, baina nola beak ere ez esaten, alako baten, lehenkon jaso nien, ez nien esan, edo alako zazen. Bostet, hori ez, oain instantean hori dana bizi daiteke, oain kontatzen duguna, oain argazki otatera hemen da norbeti bialtzen baino, hori momentua da, eta hura zan, pixka bat, bizitzen zana eta jasotzen zana, olako retardo moduko bat, retardoa. Gaur egun retardo hori bakarrik sortzen da, kobertura gabeko guneetan bazaude, edo mugikorra bateria geratu bazaizu, eta egun pare batean ez baduzu hori rekuperatu. Eta horrek sortzen du kezka, sortzen du egonezina bidali nahi duenarentzat, eta sortzen da kezka deia espero, edo mezu espero zuenarengan. Eta bueno, horregatik ekarritut olako... Altxorrak. Altxorrak, Altxorrak dira, ze politia. Gero sobre batzuk zian, nola nazioarteko abioieko sobrea bitzizeina, bia eirmel jatzezun dago zian, gorri txurila zeukana, edo hori berdeak ere Brasilien dala bazian, eta la. Eta aieitz egiten, kanpotik ona bidalitakoak, elbide jakin batek, balako taltal, alako kale, ponpon, geoko de postala, Tolosa, Balitz, 20 ponpon. Eta gero zan, da hemendikan, bidaiatzen da hon bati, nola adierazi eskuz idatziz zerbait, ez? Badabil, baina nunbait dago, baina ez dauka elbide finkorik adibidez. Eta odun zeon post restante izeneko gauza bat, eta zan herri haundixamarretako korreo bulego, posta bulego gehienetan, zeon post restante izeneko leku bat, zuk eskutiz babialtzen zenion lagun batei Kuzkoa edo Kadmandua, eta suposatzen zenun handik pasako zalaila bete barru edola, eta odun bulegoan galdetzezun, hango postaria edo posta langilea jute zan kajoi batzuta, eta han begiratzen zun, ea
zuri iritsitako zerbait ote zegoen. Eta izatezan momentu, kiston, urduritasuna, emozioare bai, enteratzen zinelako, igual nahi ez zenitun, espero ez zenitun berriak ere bai. Baita ere tartean periodiku rekorten bat, ez? Adibidez gaurko, atzoko eromen Bilboko gabarra tabarra horren notizi bat, ezu baldin zabiltza ez zinen enteratuko, norbaite bidaliko zizun, hilabete behan dugu, prensa rekorte bat. Bida nola zegoen nervioi eta auta beste, eta antxikusiko zen. Bai. Hori bitxia egiten zait, bien lekuko izan garelako zuek ere ustez, bai ez, pixkat desfase, komunikazio desfasearen lekuko, eta bain instantaneidadearen, nuen itziten ari naizen bitartean, hori momentu batean sartuko zen, ez dakizen eta jazta jaso dezu badakizu. Bai, eta zu ari da akasi ikusten Katmanduko lagun bat bere sakelekoan. Claro. Oraintxe. Hori da. Zero gastuakin. Edo oso gutxirekin, bai. Oso gutxirekin. Nik dela gutxi topatu nuen postal bat. Nik egia esan gutunen eta postalen mundu hau ez dut hainbeste, etzen nire egunerokotasunaren parte izan, edo nila txikia nintzela sortu zen existitzen ziren ja, ez? Mezu elektronikoak, messengerra eta horrelakoak, eta orduan ez nahi zain beste komunikatu gutun bitartez, baina topatu nuen nire lagun batek udara batean Torrebia jatik bidalitako postala. Eta sekolako grazia egin zidan, ze kontatzen zidan. Kaixo, zer moduz, ni oso ondo nago gaur makarroia janditu dalako tomatearekin, zer moduzu irailean eskolara bueltan ikusiko dugu berriro elkar. Eta pentsetunen, ze graziosa, zezit kontatu ezer. Postala izan ziren, Torrebiejatik, argazkian Torrebieja ikusten zelako, baina bestela, ez zidan kontatzen, oporrei buruz, ez dara zakarrik, pozik zegoela, makarroia tomateekin jantzituelako. Oza, esango izuten nik oraindik bidaltzen ditut tarteka postalak, eta hartzen dut tartetxo bat bidaia batzuetan, azken honetan adeiz ez dut hartu, baina arratsalde bat, denbora behar da. Postalak, nun erosi, ze postal aukeratuko dituzun, postal bakoitzak normalen baduia irudiarekin, hau honentzat izango da, edo hau honentzat, hasi idazten, eta batez ere hasi kondensatzen, akasuzuk bidaian kontatzeko daukazun guztitik, postaltxo batean, testuan, desastre bat izan. Nire postala gainenik, azterketetan beti egiten nuen, ez? Lerroa hola erori egiten zitzaren eskuineru, eta azken zatian egiten horrelako marratxo bat, pixkat nabaritzeko zertzen berria eta zer zarra, eta postaletan erori pixka bat gertatzen zait, baina kosta egiten da kondensatzea. Orain, denbora hori hartzea, bada nolabait bidaian ere frenatzeko modu bat, eta pixkate instantaneidade hori gainditzeko modu bat, ez? Pixkat, hau iritsiko da. Josuk zion bezala, akaso postala iritsiko da, ni dagoeneko etxean nagoela. Baldin eta egun hori pixkat bidaiaren bukaraldera hartu balima duzu, gertaliteke. Baina, iristen denan jendeak ere poza handiz hartzen du. Baina, egia da, kontatzeko dagoena postal batean ere, askotan ez zalaka bitzen. Gora zidit, atzo ikusi nuela atletikeko ospakizun honetan ume bat kartulina handi batekin eta jartzen letra erraldoiak eta zorionak jokalari eta azpian ez zitzaiolako sartu kartulinan hasi zelako oso motivatuta. Hori ni naiz beti, edo zer gauza egiten hasi eta gainera ezkerrean espazio ona utzi, txukun idazteko eta gero eskubian behar dezulat dena eta kakazarra eski egiten ari naiz. Ez postal hon bat idaztea edo postalon bat, ez dakit postala bera nolako izan litekeen, baina testu hon bat idaztea postalean edo idatziz kontatzea ez da bat ere erraza. Osea, SMS-ak bialtzea, WhatsApp bat bialtzea, adibidez, gaur egun asko zerrezagoa zaigu, hori erdi bat hartu eta nahi dezuna idatzi jozu, esatea baino, ustetarik eta gero badirudi, eskuz idatzitakoak ematen du, eta ahozkoa esan da berehala juten dela, baina idaztea ariketa horrek, ahotik hitz egiten dezu, baina bihotzetik idazten dezu, ez? Badituelako ere, berezi egiten dela, badituelako bi momentu. Bata, irakurlea, hori irakurtzen ari denean momentu hori, orainaldi hori, baina iraganaldi bat, bidaltzaileak hori idatzi zueneko momentu hori, eta momentu horrek indarra handia hartzen du, gutun batean, postal batean.
hemen nago ez dakit nun eseri naiz postala hau idaztera, ez? Nik normalan horrela azten ditut, saiatzen naiz azaltzen non ari naizen idazten. Iruditzen zaidalako horrek ematen diola, halako testu inguru kokapen bat, eta horregatik lekua eta denbora, ez? Biagoatzen dira. Eta gero hor bada beste gai bat, Josu, aipatu duzu, ez? Zuek guk ezagutu dugula, zuk ere bai, bapatekotasun hori, instantekotasun hori gabeko bidaiatzea, ez da guain urruti. Duela 2 urte herrialde askotan internetik etzenuen izaten. Eta horrek ja bidaiatzea arazten zizun, beste modu batera. Nigo guan dut, 2010an, 14 urte pasa dira, Mexikon igarotako hilabete batean, nire sakelekoan, enuela ez interneta, ez telefonoz deitzeko aukerarik, ez ezer. Eta... Kafe interneta zeuden, leku... Kafe imeiak idazten dituen. Leku jakimate espazio fisiko batea jun, tan beste gubezelako ardi galdu batzuk tokatu, eta bakitza berea idazten. 2010 eta hortik aurrera ere urte batzutan, oraindik gaur egun edozein herrialdera iritsi eta sim txartel bat erosteko aukera hori, etzen hain erresa duela, hori 10 urteko kontu bat, eta zari gara, markada batean aldatu den zerbait. Ez gala gure atxona monen kontuta zari, ez? Eta asko aldatu du, bidaiatzeko modua. Asko. Eta ni ustez, bidaiatzen dagoenak hartzen duen beta SMS-a bialtzeko, edo hori baino sakrifizio handiagoa suposatzen duen, eta postal bat aukeratuta seilu bat pagatu, eta buzoi bat bilatu. Horrek, zehozer gehiago, bueno, nirik sinistu nahi dut, horrek zerbait gehiagoa dirazten dula. Eta gero, gu bagenun idazteko modu bat, batzuk eta sakonak, hemen ez dakit batzuk zidatzen nun ere hemen, azaroak 6, 1996, bigarren zatia. Gu bagenuen formula bat, kompromisoa lagunak izaten genitun, da hiei idazten genien, baina, bueno, igual garajeko, ez dakit, mekaniko lagunari, edo beste norbait, eta batzutan matxurak izaten genituenean, aberiak eta horrela, azteinan idazten, bueno, dana ondo dijoa, baina, bueno, ez dana nahi bezain ondo, eta odon atzaparrak, grasazbeteko atzaparrakin, hola iten genion, eta odon, horrek adiraztezun, problemak izan genituela. Edo, bueno, hemen ondo, bero ondia, baino, eta alako baten, Finlandian udaran, moskito bate, plaz, olain, postalan bertan anu odolputzutxo bat utzita, bueno, baina moskitok ez gaitu paken uzten. Eta, mola, beste... Baina, izaizkit burura etortzen. Nik uste postal bat bidali, postal batek bide luzena ez, bidea etzan nahi luzea, denbora gehien pasazuen tartea, izan zala 2 urte tardi postal batek Djibouti Afrikati bidali zigun. Nere Astiasoko lehengusu batek, gurekin bideian Zamari Juli, Ander Izagir eta bio idatzi zigun postal bat. Guju ginean hilea moztea, eta beak, tartori aprotxatzezun postala bidaltzeko, bakoitzari bat. Eta, bueno, guk ez genion ez ere esan, eta handikan 2 urte tardia iristen zaio handarrei postal bat, eta niri beste bat. Osea, bia batera txuintzuten bidea, egontzean zaku berean, eta iristen da, eta esaten diot, Ander, iritsi zei postal bat, baina ez dakiz zein bidalitakoa. Ez hau zezu norbait Djibouti neondakoa, gu azkeneko, beste batzuk juntzian, eta zan gurekin egondakoa, eta odun Mari Juliri galdetu genion. Mari Juli, zuri iritsi zaizu postala, zen, hiru ginean, eta iritsi zaigun, hiruak nahi galdetu. Iritsi zaizu postala eta, ze postala eta, Djiboutikoa, postala, iritsi zaizue, oik nik idatzitakoa dira, 2001an, da hori zan 2005an, igual, lauean, bai. Wow. Izan zanola gauza oso berezia, elkartu gehian dezen, jode, eta nahiz idatzi zen ondan. Ia moztagun zinetenean, baina Mari Juli izatzen, nik endizen txekula galdetu iritsi zaizue. Karotazuk ere esan ez? Ez genelako inoiz jaso. Ordurarte. Hemen ari gara bele entzuten, gaur izango dira Donostian, Liertar zirenetako batzuk, horre tartean, Lide Hernandoren proiektu berri hontan bele, Inigo Etxarri eta konpainia, euren lan berri hau aurkezten, eta hauekin zeru irabazi kantuarekin egingo ditugu. Goizeko 11etara bidean dauzkagun urrengo minututxoak, baina Josu iztu eta agurtu aurretik nik galdera badaukat, naiz eta badakidan ziurrenik erantzuna zein izango den,
hor super 8 edo 8 milimetroko zinta hori ekarri duzu, baina kamera hura ez duzu oraindik bizirik izango, ezta? Bai. Badaukazu? Bai. Da ondo dabil? Dago. Leku batean dago, ez dakit. Duela denbora gutxi Oskar Alegriak egin du pelikula bat, eta justu duela 40 urte beraita zeukan Tomavistas soitako batekin, grabatu du asto batekin bidaia ez dakin nundikan handimendira. Eta nik uste, hau, topatuko nukela. Bai. Topatu eta ekarri guzu, Ze hemen ikusentzunezkoaren frikixa margarenok eta han txokoan dagoen Imanol González Gurrutxaga eta Airati, eta uste dute berezu kutsua akaso aterako diogula. Ekarriko nuke. Josu iztu eta eskerrik asko eta datorren erarte. Vale. Zaindu asko. Eta esan da bezala, guerdiko 11etan boletinari azken orduari helduko diogu, baina bitartean gozatu Beleren zerua irabazi kantu honekin. Gaur dabadaban izango dira Donostian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak Lasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egitea. Eta Glasgoko gizartea beziki queer baita, eta transidentitatea beziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere beziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldiz zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorgara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez egin dit, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati luntza ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan numezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta... Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta hori goizeko 11 puntu-puntuan ditugula, bagoaz estudio zentraletara Oñatze Izpuru lankidearekin. Azken ordukoari heltzea, Oñatze, unon?
Egunon bai Inigo eta egunon entzule guztia, dakizuenez hilabete eskas geratzen da urtengo herri urratxe festarako eta hainbat xehetasunen berri eman dute antolatzaile berrikuntza dakartza 41. edizioak 2 gune gehiago eta eskenatoki berri bat izango direlako euskararen oldarraldiari aurre egiteko euskal jendarte osoari bertaratzeko deia egin diote. Sehaska ez delako soilik Ipar Euskal Herriko ikastolentzat antolatua izaten, baizik eta euskararen aldeko ekimen erraldoia dela ere esan dezakegu. Pasaden urtean gogoratuko zarete ikaragarrizko euriteak izan zirela eta momentu estresante hartan lortu zutela antolatzaileek herri urrats bat egitea, beti ere modu murriztuan Araba gunean. Aurtengoan egitaraua antolaturik dago eta hainbat berrikuntza dakartza aipatu ditugunez. Sehaskak 33 ikastola ditu, 5 kolegio eta lizeo bat eta aurtengo irabaziak Beskoitzen ikastola berri eraikitzeko erabiliko dituzte. 8 gune izango ditu, ohikoa baino 2 gehiago eta estena berri bat, goizetik gaura luzatuko da egitaraua. Aurten aurren txokoak izango dira Araba eta Lapurdi gunetan, eta Xiberoa gunea dantzari eskainiko diote egun osoan zehar ariko direlako bertan hainbat dantza talde. Baixen Nafarroa gunean berriz, erronka nazional antolatu dute Euskal Herriko txoko ezberdinetako 5 ikastola joko eta jolas bidez lehiatuko dira goizeko 10:00 aurrera. Tira bestelakoan eta lan munduari erreparatu, Zarrabizkia eta Gipuzkoako Justizia Auzitegi Nagusiak berretsi egin du Donostiako ospitaleko garbitzaileen greban langileen greba eskubidea urratu egin zuela enpresak oporrak hartzera derrigortu zituenean ELA sindikatuak jakinarazi duenez. Sententzia kaleratu du beraz aipatu epaitegiak, sindikatuak gogoratu du Optima enpresako langilea direla, azpikontratatuak, garbitzaile hauek, eta oporraldia ekainean eta uztailean zutela aurretiaz finkatua. Uztailean eraren greba deialdiak indarrean jarraitzen zuenean, langilek enpresari esan zioten greba eskubidea egikaritzen jarraitu nahi zutela, eta apor horiek greba amaitzean zehaztu beharko zirela. Elak dionez, Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi du, oporren datak iristean, enpresak kotizazioak eta greba egiten ari zirenen soldata ordaindu zituenez, eskubide hori egikaritzetik kanpoko ekintza bat sortu zela, eta beraz, langileen alde bakarreko erabakiz greban egoteari utzi eta oporretan egotera igaro zirela. Auzitegiaren aburuz, horrek oztopatu egiten zuen, greba eskubidea. Justizia Auzitegi Nagusiak 10.000 euroko kalte ordaina ezarri du hauentzat. Azken aipamen bat, kontsumorako prezioen indizearen berri jaso dugulako, Hego Euskal Herrian martxoan inflazioak gora egin du, bereziki kontsumorako prezioaren indizearen emendatzea argindarraren bezaren igoerak eragindu, izan ere, hilabete eskasean argindarraren beza 110-tik 121 igo da, eta biztan da horrek bizitzaren kostua igo duela. Provintzia banak aztertuz, Nafarroan urtebetean KPIak 3,4 hazkuntza izan du, martxoan 101 hasi zen, Gipuzkoan berriz otsailetik martxora 0,8 igo da, Bizkaian 0,6 eta Araban berriz 0,5. Hauxe beraz kontatzeko genuen guztia Inigo, zuena deitza. Eskerrik asko Oñatz Aizpuru, esan da bezala, eguerdiko 12:00 informazio gehiago hemen Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea. Atora gizonezkoen alkandora da eta mantara emakumezkoena. Horrelaxe eta handik abiatuta sortu zuen Atora Mantara proiektua Kataline Antxiak komunikazioan eta modan ikasketak egin ondoren, bide luzea eginda 2013 geroztik jantzi gintzan lan egiten du. Kreazio tekstila da bere pasioa eta pasio horrekin bere atelierra du saran, antxe lantzen ditu hainbate sorkuntza eta jakin dugu azken egunetan, badirela aste pare bat bertan bere atelierrean lapurtu egin ziotela. Bertan zuen guztia eraman da eta Atora Mantara egitasmoak biziri jarraitzeko nahikoa indar eta konbikzio topatu du Katalinek eta hortxe dira borrokan, arekin tartetxo hartu nahi genuen. Batetik nola dagoen jakiteko eta bestetik aipatzen ari naizen etorkizunerako bidetxo hau nola sortzen ari dene azaldi ezagun. Katalin Antxia, egun honetan ongi etorri bigarren kafera.
Bai, bueno, tira, aipatu dut ez, martxoaren 21 zure atelierrean sartu eta den araman zutela, aste batzuk pasa dira, ez dakite pixkate disgustuare nolabait asimilatzeko, igarotzeko edo baretzeko nahiko indarra topatu duzun, Katalin. Bai, emozionalki ukituan nago gartzen honik ere, baina aurrera jarraitzeko, ez nezu bera horri helditzen eta hasi nahi gauzak egiten pixkata hau ateratzeko, ze gelditzen manaiz hor geldituko da, ez hori pasatzea nahi, eta, pixkate forzatzen nire buru horretara. Aipatu dugu, kanpa zure atora mantararen abia puntua badela aipatu dan esaldi hori, ez da, atora gizonezkoen alkandora da, mantara emakumezkoena, baina atelierrean sartu zirenean, denetarik, ez, zure sorkuntzarako materiala, sortzeko materiala, urtetako lanaren, zati handi bat oia dena, eraman zutela lapurrek, ez? Bai, hori da, ordenagailu pertsonalarekin batera, eta, gero, beste nik ikastaldiak ematen ditut, eta josteko makina domestikoak ere saltzen ditut, eta banituen batzuk, eta eraman dituzte, baina, azkenean, emozionalki, merkantzia bateri ez zauden lotua, aldiz zuk egin dituzun piezei bai, eta mina horrek egiten du. Azkenean, nik egiten dutan atorra eta mantarra bakotxean, dedikazio handia dagoelako, eta ez da berdin, merkantzia bat erosen duzuna, edo zuk orduak pasatu dituzun obra bat, ez? Horre, aipatu dituzun sorkuntza horiek, aipatu dut ez, eskuz egiten duzu lan, sorkuntza bakoitzan pasio handia jarrita, akaso hor dago minik handiena, ez duk esan da bezala, pieza horietan mimo eta lan eta emozio asko daudelako implikatuta ere, ez? Bai, hori da, azkenean, eta gainera hau pasatu benetik konturatu nahi emozionalki zein lotua naizen bere sorkuntzeri, ez nikien hain bertzezenik, eta orain faltan botatzen ditut, haiekin pentsatzeu, nola edungo diren, edo zauduak izan diren, edo batzutan ere pentsatzen dira plantxara izanen diren, edo ez, da bakoitzari buruak ematen diotzen dueltak, ez? Konturatu nahi horrekin bai, eta bai, mina hori handiena hor da, azkenean, historia bat dizintzulako zure jantziekin, beti apostu bat dago hor, sortu horreko apostu bat, zenta pentsatu zularik zer nahi sortu, ez dakizu gero funtzionatuko duen edo ez, ez? Erdoan da, pixkat, oso prozesu arriesgatua ere, aurkeztuko duzunerako, maitza hori ez dakizulako zein izango den, eta kasu honetan, gabardunekin egin nuen prozesu guzti hori, aurreko 6 bat hilabeteetan hasita, oialak aukeratu, oialak erosi, patroiak frogatu den eta berriz, saiatu gauza bereziak egiten, eta hor, egiten dituenerako, funtzionatzen azizenerako, lehenko bezeroa jara jasotutenerako, orduan plaza da, ez, eta, ez dakit sentiten bat, ez dakit aski eskantzen, ez duzulako borotundu, hori azizeneko izuri. Bai, Katalin, koberturarekin arazoak ditugula dirudi eta kostatzen ari zego, pixka bat guztia ulertzea, baina oinarrian ari gara bai jarraitzen, aipatu dugunez mine emozional hori. Lasaiago eta luzeago aukera hartuko dugu datozen egunetan, baina tira, zurekin ari garela baliatuta ere, aipatu nahi nuke jarri dituzula martxan laguntza bono batzuk eta hor atora mantara, ATH ora mantara, hor ere TH-erekin webunean honen berri ematen duzula, nolabait gaur erosi eta etorkizunean laguntza bono horiek hartzen dituenak, bai ikastaroekin edo baita zure sorkuntzekin, gero diru hori nolabait deduzitu edo kenduko diola prezioari, eta hor zabiltzala ez pixka bat indar hartzen, ez da egitemen diruak lagunduko du, baino jendearen babes hori sentitzeak eta jendearen laguntza hori sentitzeak ere emango du ez aipatzen ari garen alderdi emozional hortatik ere alako goxotasuna. Bai, ematen du goxotasun handi bat, janeko jendeari da parte hartzen, ikuste dut horrekin buelta ematen alko diotala orain eitzen egoerari, eta batez ere hori, jendea horregotearen goxotasun handi hori, ez? Horrek altxatuko nau, eta pasten ari da, eta mila esker ere hemen zabaldurik, eta norbaitek parte hartu nahi badu, hori, jakitea gero bono horiek errekuperatzen alko dituela,
jauntziekin, nik egindako zorkuntzekin edo eta ikaspaldietan ere. Beraz, hortxe ikusten dugu, webunean 25, 50 eta 100 euroko laguntza bonoak daudela, hor ShopPayekin eros daiteke, kreditu txartelarekin eta modu guztietara, eta hortarako bi bide esango ditugu, ez? Batetik Instagram bitartetik ere iritsiko zarete webunera errex, atora mantara jarrita, baita Katalin antxia bilatzen baduzue antxia gartuko zaizue, eta webgunea atora mantara kontuan izata T bakoitzaren ostean, H bat dagoela, @hora mantara. Hola baite entzuleak ondo ulertzeko. Katalin antxia, indarra handia berregite eta altxatze eta zutitze prozesu honetan, besarka handi bat hemendik, eta esan da bezala, hartuko dugu tartea urrengo astetan akaso lasaiago, ez bakarrik berri txarren edo hauen inguruan aritzeko, baita zure sorkuntza prozesu hori beste modu batera ezagutzeko ere, beraz, animo eta harremanetan izango gara. Nahi duzuelarik hemen izanen naiz, eta hortxe gongo naiz zuei erantzeko. Eskerrik asko ondo izan. Mila esker. Aurkitu zaitut, argazki zar batean, arazan lanean, amantala berrian, lurrarekin ezkondu. Goizego 11:12 minutu esan da bezala Katalin antxia sortzailearekin itzordu lasaiagoare egingo dugu. Jakin duguaren ezbehar edo lapurreta horren berri eta nahi genuen bultzadatxo hori ere nolabait eman, baina hortik haratago bere sorkuntza eta sorkuntza filosofia guzti hori ere zinez interesgarria da eta esan da bezala. Arekin itzordu hori beste modu batera entzuleok behar bezala entzun eta goza ezazuen ere sortuko dugu, koberturarekin ere barkamen askatu beharrean gara, erabat ondo etzelako ulertzen batez ere lehen zati horretan Katalinen ahotsa. 11:12 minutu, bagoaz aurrera, amaken zure izenarekin oraindik jarri behar dugu, bidaiatzen, baina ez dakite izarretara begira edo bidaiatzen, oraindik astebururako proposamen mordoa daukagu arte eszeniko idagokionez, eta hemen, Idiokerasi da proposamenak egiten txatean. Kontzertu bat hemen, beste bat han, indiokerra, agendara aurreratu zara, Eta gainera guk ostiraletan agendan arte eszeniko jeltzen digu. Kontzertuak gertatzen sortatzen bada, baina gero hartuko dugu, tartea indiokerrire kaso egiteko, baina gogoratu gaur oraindik azken ordu erdi horretan, 11:00 Maider Alustizarekin ariko garela jantzi diseinatzailearekin gaur, atorak, mantarak eta soineak bagara bigarren ordu honetan zuen gana. Aurrera goaz, hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Didn't know what time it was, the lights were low. I leaned back on my radio. Some cat was laying down some rock and roll, let us all said. Then the loud sound it seemed to fade, came back like a slow voice on a wave of fade. That wasn't no DJ, that was hazy cosmic time. There's
a starman waiting in the sky. He'd like to come and Aipatu dugu gaurko egunez Yuri Gagarin iritsi zela unibertsora, espaziora bere bidaian eta horregatik. Bai, hain zuzen ere, 1971 apirilaren 12an, 060 zazpian UTC orduan, bostok iruka A3 bostok bat espaziontzia jaurti zuten Baikonur kosmodromotik, Goiuri. Ze hizkuntzatan ari zinen? Ez da git. Esan dituzun hitzetatik, ulertu dudan bakarra apirila izan da. Zuk idatzi esaldi hori gaurko gidoian, Bueno, baino, entzuleak ulertu dute, ezta? Kontua da, gaur espazioko bidaien eguna dela, Yuri Gagarinek gaurko egunez egin zolako lehenengo bidaia. Hori argi geratu da, ezta? Nitzait garbi geratu, bostok bat edo bostok iruka A3 zen espaziontzia. Izen ofiziala da bostok A3, baina proiektua da bostok lehenengoa. Vale, baina bostez bera bakarri joan zen. Bai, garko egunez, 71 bostok bat espaziontzia jaurti zuten Baikonur kosmodromotik, eta antxe zijoan, Yuri Gagarin hortik gaur horrelako egun berezi izatea. Eta orduan, guk hartu dugu efemeride hori, eta gero hartu dugu Juso Izueta etorri dela postal eta gutunez hitz egitera, eta nastu egin ditugu bi gauza hauek, eta kontatu nahi dizuegu, kosmos erraldoiaren txoko batean bueltaka dabiltzan bi kapsulen historia. Ara. not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children boogie. Starman waiting. Bai, ze une hauetan, oraintxe bertan, dela aprilaren 12, goizeko 11 eta 17 eta 8 segundo, espazioan izar artean bi kapsulo nimino espazioa zeharkatzen ari dira. Bidean aurki dezaketen edozein bizi estralurtar adimenduni gure existentzia ezagurazteko pentsatutako mezu batekin. Botella batean bidaltzen diren mezuak horrela pelikuletan eta ondartzatan itxasuan, berdina, baina espazioan gizateria eta lur planeta zer diren erakusten dutenak. Botella kosmiko batean, beraz. Botella kosmikoak. Baina baita ere, muga berriak aurkitzeko dugun grina eta gaitasuna simbolizatzen dutenak ere, kontu garrantzitsua da. Kontua da 1972an Carl Sagan astrofizikari, astronomo eta divulgatzaile zientifiko estatu batuarrak. Ez dakizu zengantxa da nuen nik Carl Saganen kosmos telebista saio horri edo bai. Fascinante egiten zitzen, liburuagarria. Carl Saganek bere ospea eta bere jakituria baliatu, 72an Golden Record ontzia sortzeko talde bat osatu zuen, eta talde horrek Voyager programaren baitan urrezko disko batzuk egin zituzten, lurreko bizitzari eta gizateriaren esentziari buruzko informazioa dutenak eta espeziora bidali zituzten. Diskoriek 30 zentimetroko diametroa dute, kobrezkoak dira eta urrez estalita daude. Metal horiek egonkortasun kimikoagatik eta propietate termikoengatik aukeratu ziren, jaurtiketaren indarrei eta espazioan ondorengo aldaketa termikoei usteko behar bezain erresistenteak izan behar zutelako. Gainera, uranio 235 kantitate txiki bat ere gehitu zen, etorkizuneko aurkitzeie estralutar batek bere antzinatasuna ondorioztatu zezan. Hemen kontua da, estralurtar batek noizbait topatuko dituela disko batzuk, urrezko disko batzuk, diskoekin topatuko duela uranio kantitate txiki bat, espero dugu ez kontsumitzea, pentsatuz edaria dela horrelako zerbait, eta antza denez, estralurtar horrek uranioa aztertuko du, eta horri esker jakingo du ze datatakoak diren disko hauek, eta horrela pixka bat osatuko du, edo hori espero dugu, noski, guk ez dakigu zer estralurtarren inguruan. Haien beraiek beste bizitza estilo bat daukate eta ez dauzkate horrelako baliabideak aztertzeko uranioa, edo ez dakite uranioa aztertuta data
ondorioztatu daitekenik, baina bada ezpada ere Carl Saganek eta bere lagunek Kriston irukoa bota zuten. bota zuten. Dena pentsatuta, bai, goiti bera baino tira. Bai, pentsatuta, baina lurreko biztan leon logiketatik. Bai, zalantzari gabe. Baina tira, ez dugu gezurrik esango, guri diskoen diametroak edo uranioak edo materialak baina askoz gehiago interesatzen gaitu diskoetan. Zer dagoen, barruan dagoenak, eta hori kontatzera etorri gara. Eta zer dago? Badaude irudiak, badaude soinuak, badaude abestiak, badaude hitzak, horien artean adibidez bihotz baten taupada, txorien kantua, Bachen Brandenburgoko kontzertua, Baliko dantzari bat, giza enbrioi baten marrazki bat. Urrezko diskoek lurraren eta bertako biztanleen ikuspegi orokorra eskaintzen duten soinuen, irudien eta informazioaren bilduma biltzen dute. Diskoen edukia hainbat hizkuntzatako agurrak, musika herrikoiaren grabazioak, naturaren soinuak, pertsonen eta paisaien argazkiak eta baita diskoa erreproduzitzeko jarraibideak ere, hori dena barne biltzen ditu. Beraz, alako, ez dakit, aurkibide etnografiko bat edo? Hori da, eta irrati zentzuten ari balin bazara ez, baina streamingetik jarraitzen bagaituzu, ikusiko duzu hemen ari garela irudi batzuk erakusten, irudi hauek dira nasak erakutsi dituenak, esanez, hauek sartu dituela. Kontua bitxia da, ze adibidez, hementxe ikusten dugu, emakumezko baten eta gizonezko baten diagrama. Eta emakumezkoa eta gizonezkoak direla irudikatzeko, keinu unibertsalak diren sexu maskulinoaren eta sexu femeninoaren ikurrak. Unibertsalak deitzen diegu guk, baina lurtiarrak dira gehienez. Lurtiarrak, hori da, lurtiarrak dira. Biltzen dugu ez hau hizkuntza unibertsala eta baina hizkuntza gure ikuspegitik beti da, gehienez lurtiarra, dakigun punturaino edo. Hori da, eta orduan, estralurtar batek hau ikusiko ditu hemen, bi marrazki, baina ez du lertuko keinu ikurroiek zer diren, ez? Simbolo horiek zer diren. Ze hortetan jaurti zuten, Goiuri? Hau, 80ko hamarkada ustet izan zela. 70 eta 80 bitartean. Diagrama honetan, gizonak 1,60 m neurtzen du, eta emakumezkoak bat 50, beraz, ez dakit, txiki xamar egin zuten gizona, baina... Eta 20 urte dituzte, eta aurdun dago, gaur egungo egoera sozioekonomikoarekin, 20 urterekin aurdune egotea, Baina bere, pentsa, estralurtar batek topatu, baldin eta bizitza estralurtarra badago guk ulertzen dugun logiketan, ez? Gizakion logiketan edo, hartu inteligentzia bat izan hau gara interpretatzeko, eta hortxe, diagrama horretan ikusten da nola eskubiko gorputzaren barruan umetoki badagoen, eta hor ume bat dagoen. Hortik ulertu beharko dute sexuaren banatzea, ernaltze gaitasuna duela gizakiaren alde batek, iruditzen zaigu zat oso zaila gaina. Oso zaila eta oso guapo aldi berean. Hau ikusita pentsatu dezakete, gizakiok, emakumezkook, beti daramagula beste gizaki bat barruan. Ez du jartzen hau dela 9 hilabeteetan, haurdunaldi bat, baizik eta gizonezkoak eta emakumezkoak horrela dira agian. Dagoela pixkat pentsatuta, unibertsoan gizakiok bezala, ernaldu eta erditzen diren pertsonak edo besterako izaki bizidunak edo danakoak topatuko dituztela, eta orduan ulertuko dutela logika horietan ez, hau gertatzen dela. Gero ikustezakegu ama bat edo eskitzen, ez, bere aur jaio berriari bularra ematen, hori ikusita ere agian estralurtarrak harritu egingo dira, edo agian ez. Gero ikusten ditugu pixka bat beste marrazki batzuk, adinaren arabera pixua ere kalkulatuta dagoenak, ez? 4 urterekin 22 kilo terdi orokorrean, 80 urterekin 42 kilo terdi, ez dakit kalkulu hauek nola egin ziren. 80 urterekin edukitzea azkezu 42 kilo terdi edo 80 kilo terdi baita ere. Beraz, hemen informazio pixka bat, munduaren marrazkiak, zenbakiak, adibidez Australiako irla bat, ez dute gaizki aukeratu, hemen nasakoek aukeratzekotan ez dute auzo txiro bateko etxe
edo favela, erdi eraitxiak aukeratu, ez. Beraiek erakusteko gure estralurtarrei aukeratu dute Australiako Heron Islanden argazki paradisiako bat jartzea. Nik hemendik estralurtarrei izango nieke munduko txoko guztiak ez direla hain ez dakitez, ederrak, mundua ederra da, baina txoko guztiak ez dira Heron Island bezalakoak, ez ezatela pentsatu dena horrelakoa dela. Txoriak, igelak, gorputz biluziak ikusitzen gau. Bai, karo, ez dakigu, emakume horrek barruan umea duen ala, ez? Urtarrek hori pentsatuko dute. Iztariak, beste animaliak. Eta bajatzen, 120 zentimetro, suposatuz, unibertsuaren bestaldean, topatuko duenak zentimetro kontzeptu ulertuko dela. Augustia, Carl Sagan bezalako tipo, ez dakit, aski, inteligente, azkar, unibertsuari buruz asko dakiena, astrofisikoa, hau dena beraien buruan egon da, baina gaur egun pentsatuta, pixkat, xelebra diru, Bueno, ez dakigu, agian badago beste planeta paralelo bat, eta estralurtarrak beti irudikatzen ditugu baita ere berdeak, eta agian olagarro itxurakoak edo, eta agian estralurtarrak dira gu bezalako egiak, eta tximutik etorritakoak. Eta eta ulertuko lukete dena. Bai, edo agian 3 beso dituzte, baina hori da desberdintasun bakarra, ez dakigu. Irudi gehiago, Guatemalako gizon bat. Kafetaletan dago gizon hau, ez? Matxete batekin, eta hortxe bere txapelarekin, eta irrifartxu, nola ez? Erakutsi dugu, geografia erakutsi behar balin badugu, erakutsiko dugu irla paradisoko bat, eta pertsona bat erakutsi behar balin badugu, irrifartxu moreno, pozik erakutsiko dugu. Eta guapo. Eta guapo. Kirolariak. Gehiago, kirolariak, hementxe sprinterrak, Valeri Borzop. Segundu bat, norbait duela minutu gutxi entzuten ari bada, eta galduta balin badago, pixet, errekapitulatu laburtu egingo dugu. Guzti hau dago, disko batzutan, goiuri, espaziotik barrena, han bueltak anun bait, egunen batean, estralurtarren batek topatuko balitu diskoiek, jakiteko badagoela bizitza beste nonbait, eta munduaren bizitza nolakoa den. Lehen aipatu dugu, mesitxina botel batez, botila batean sartzen zen mezu horietako bat, norbait jasoko du ondartzaren batean, kasu honetan, unibertsoko txokoren batean, topatuko ote duten kapsula horietako hauetan, marruan dagoen mezu eta zari gara, eta hortxe argazki irudi eta azalpen ezberdinak, Carl Saganek eta bere taldeak nolabait pentsatutakoak. Eta naziarteko astrofisikariekin, pertsona dituekin, NASAren babesarekin, hau ez dela, ez dakit, lehen hezkuntzako 5. mailako ikasgela batean egin duten proiektu bat, eta ez, hau berez proiektu serioa da. Goben barrez ari gara, imaginatzuz estralurtar bat argazki hauek ikusten, baina berez proiektu serio bat da. Erakusteko baita ere, ez dakit, gure gaitasun fisikoa edo ohiturak edo horrela, hementxe, esan bezala, Valeri Borzop ikusten ari gara, korrika. Ez dakit, uste dut, joku olimpikoetakoa dela, bai, ala jartzen du. Joku olimpikoetan, irudi mitikoa da, baina ez dute identifikatzen. London jartzen du. Ez da, memoriak ez dite behar bezala funtzionatzen ere, baina uste dut irudi hau nahiko, irudi mitikoa dela, eta ziurrenik irudietan dauden horiek ere aski ezagunak direla, baina orain ez dakite. Indiokerreka aipatzen dugu esaten ari ginen, ez? Ez dakigu ulertuko duten 120 zentimetro eta berak esaten du, agian ez dute ikusi ere egiten, edo ez dute begiak, hori ere izan daiteke. Hor jaso, eta akaso ez dute hori ikusi ahal izango, ez? Ikusiko balute, gero pentsatut, egia da igual, neurria identifikatu ezan, zenbakiak ere izango balituzte. Balituzte, nola izango dituzte zenbakiak, pixkate... Claro, agian zenbakiak dituzte... Entzuleak pentsatuko, haze iru papardo hemen. Ez, baina egia da. Ez que agian zenbakiak dituzte, baina beraien zenbakiak dira, bat 82, 7 43, gure ordenaren beste urrenkera bat. Erromatarra zuten genuen garai batean. Hori da, idazkera ere berdin izatea oso gauza arraroa litzateke. Bai, ez dakigu, baina tira, hemen beste argazki bat, ikasgela batean, irakasle bat, ume bati laguntzen. Umeak munduko bola bat aztertzen.
pertsona bat supermerkatu batean. Hemen ere, ez dakit ikusteko, prezioak, eta, hemen dago supermerkatuan dago, eta matxak jaten ari bai hori. Hori egin daiteke orduan, ez? Ulertuko dute. Karo. Orokorrean, lehenengo erosi egin behar duzu, eta gero kontsumitu, baina tira, jende arrantzan, sarearekin, hemen ikusten ditugu, ez? Beste arrantza modu bat. Irudi honek grazia egin dit. Hau da, erakusteko, ze desberdintasun dagoen edan, jan eta miazkaturen artean. Eta hori, erakusteko estralurtarrei, guk gauza horiek egiten ditugula. Etxe baten eraikuntza Afrikan. Etxea gero, eraikita Afrikan ere. Beste arkitektura mota bat, estatu batuetan, New Mexicoan. Ikusteko ere, etxe mota desberdinak ditugula gurean. Edo hemen, nazio batuen erakundeko eraikina egunez, eta nazio batuen erakundeko eraikina gauez. Hori ere, haizu, beraiek ez dakigu gaua eta eguna duten, eske ez dakigu. Claro, lehenengo pentsak etorri zaidana izan da. Bueno, eurei ere eguzkiak joko die, edo ez, noski. Eguzkia oso sistema txikia da kosmosean, edo unibertso guztian, bai. Gero, radiografia baten argazkiak ikusteko. Hori, zera, eklipsek ikusteko. Baina hau, egia esan, ondo pentsatuta dago. Erakusteko barrutik nolakoak garen. Guk, ikusten da, emakume bat bere eskuarekin, azalarekin, eta gero argazki bat, azalaren barruan ikusten dela ezurrak direla. Guk badakigu ezurrak direla, beraiek ez dute jakingo agian, zer diren, agian ez dute ezurrik, baino azaltzen saiatzeko behintzat, ondo pentsatuta dagoela iruditzen zait. Eta gero gauza honek ilusio egin dit. Hemen ikusten dugu zientzialari bat, emakume bat mikroskopio batean begira. 70-80 hamarkadako buelta horretan egin zirela disko hauek esan dugu, zoragarria iruditzen zait, zientzialari baten argazkia sartzerakoan aukeratu izana emakumea eta beltza. Eta hori gaur egun ere batzuei kosta egingo zaie sinestea, eta batzuek ukatu egingo dute emakumeak ere zientzialari izan daitezkeela, eta are gehiago emakume beltzak. Oso ondo Carl Sagan eta bere taldea, ze hemen dagoen zientzialariaren argazkia da emakume bat beltzarana, eta gainera oso koketa bere belarritako poliki horiekin. Oso ondo. Autoak, zaldiak, gurdiak, auto gehiago, hau egia esan erakutsi behartzen, ez? Ez albertarri erakutsi behartzitzaien gure mundua nahiko autozentrista edo kotxe-zentrista dela tamalez. Errepideak, hegazkinak, claro, beraiei agian, ez dakit, esralutarrak balin badira pelikuletan jaso ditugun irudiet bezalakoak, seguraski ohiko goa egingo zaie egan egitea, autoena baino. Ez? Beraiek guk imaginatzen ditugu bakoitza bere espazio ontzian. Bueno, liburuen argazkiak, astronauta bat espazioan, agian hori ere, ezaguna egingo zaie, ez dakit. Pixka bat, denetarik. Baita pentagrama batzuk, gauza bat esan berdizuet, nik hau ez dakit irakurtzen. Eta pentsatzen duzu estralurtar batek hau jaso eta irakurri egingo duela? Nahikoa ni estralurtar izan gabe, hori irakurtzen. Baina guapoena hemen... Violina. Bueno, hori ere bai. Ez guapoena, iruditzen zait, ariketa hontan ari garela, ez, pentsatzen zergatik edo zer, baina guapisimo izango zen norbaitek pentsatzea eta olako fikziolan on bat egitea, estralurtar batzuk hori jasotzea. Jaso eta egingo luketen interpretazioarekin. Telesail bat asmatu duzu oraintxe. Ez oso altu esan? Sormen ondia behar da, baina bai. Ea gidoia idazten hasi behar duzun. Bueno, ipatu dizuet marrazkiak daudela, irudiak ikusi ditugu, batzuk, baina jakin dezazuela musika ere badagoela, eta abesti batzuk entzun dugu Bowie, eta hori badago diskoan, entzun ditugu mariachi batzuk, eta hori ere badago diskoan, bueno, denetarik, ze hori ere erakutsi behar zen. Zer den musika guretzat, agian ez dute ulertuko beraiek zertaz ari garen, ez? Akaso, azaldu behar zaio entzuleari, Olatz Salvadorren basan entzun dugula duela gutxi, eta hori ez dagoela diskoan, 70 markadan, Olarogikoan, Olatz Salvador existitu ere etzen egiten. Ez begira, kontatuko dizuet, ze musika dagoen. Dago Bachen Brandenburgoko kontzertua, dago Java uharteko Kinds of Flowers izeneko abesti bat,
Senegaldik perkusio pieza bat, Zairetik Pygmy Girls Initiation Song izeneko abesti bat, Australian aborigenen kantu batzuk, Mexikoko El Cascabel guk entzun dugu eta hori ere badago, Johnny B. Good ere entzun dugu, Chuck Berryren kanta eta hori ere sartu zuten. Jasik ez dago. Baina Mozart dago. Eta Beethoven dago. Gaur Herbie Hancock jaio zen eguna izan da, ondo zetorkidan jazz pixka bat egotea diskorretan, eta ez dago? Ez dago, eta badakizue zer ez dagoen? Here Comes the Sun, Beatlesena. Eta badakizue zergatik? Zergatik. Ukatu egin zirelako. Bai, ez zuten nahi izan. Bai. Saganen taldea harremanetan jarri zen Beatles tarrekin, Here Comes the Sun sartzeko, ze gainera, eguzkiari buruz, espazioa, tematikak badu bere lotura, eta taldea ukatu egin zen. Esan zuen, ez zutela nahi. Gero agian, ez dakigu taldea bera izan zen ukatu zena, Emi disketxea izan zen, manaierren bat, baina aizue? Bai, Beatlesen eskubideen bizitzak ere ematen du telesail baterako eta telesail trukulento xamar baterako. Aizu, pena bada, Herbie Hancocki ez ziotela eskatu Cantaloupe Island kantutzarrau, baina kantuanekin ondo baderitzuzue, Hancock handiaren urtebetetzeare azpimarratuko dugu. 83 urte ditu, duela oso gutxi Euskal Herritik ikusi dugun pianista, teklista, sortzaile erraldoia, Chicagon 1940 jaio zen gaurko egunez, eta free jazzean oso aditu edo murgildutakoa, baina iaia guztietatik igaro da, ez? Bibopetik, harbopetik, fusion jazzetik, jazz modaletik, funketik, ez dakit, iaia esparro guztiak zeharkatu ditu Herbie Hancockek, eta esan da bezala, nik uste dut azken urte hauetan Euskal Herriko hainbat jazz jaialdietan ikusi izan dugula Herbie Hancock, azkenetako horitako bat Donostiako jazzaldian, baina esango nuke Gasteizen ere behin baino gehiagotan egondakoa dela, eta gure lurretara desente hurbildu den musikaria dela. Hau ere bada paradoja horietako bat. Jazz musikariek dirua irabazten dute Europan jotzen, estatu batutatik ona etorrita askotan. Han askoz musika popularretik edo gertuago interpretatu den hortan, jaialdi erraldoi horiek eta ez dira emesti egiten, eta ona etortzen dira pixet izarren moduan, han ere izarre dozagun badira, baina ekonomikoki Europatik ibiltzak beste onura batzuk sortzen dizkie, eta kaso horrexegatik izan da hainbeste hemendik Herbie Hancock bezalako pianista handi bat. Pentsa, 1976an izan zen Donostian lehenengo aldiz, orduztik gutxinez 6 bider izan da, 2017an ere izan zen Donostian, nik zalantza orduztik ona izan ote den, esango nuke azkena 2017ko hori izango dela, eta 2006an, horre tartean nunbait, Donostiako jasaldiaren saria eman zioten, antxe kontzertu ikaragarria eskaini zuen hartan. Ona etorri zen teklatuetan, baina James Genus bajista, Lionel Lowek gitarrista eta abeslariarekin, Terrace Martin saxofoi jole eta teklistarekin, Elena Pinderhacks flautista eta abeslariarekin, eta Justin Tyson baterien zuelarik. Eta esan da bezala, Euskal Herrian emanaldi asko eman dizkigu, eta esango nuke azkeneko hori, 2022an duela 2 urtetxo izan zela hementxe Herbie Hancock, horrentxe lehen urtean ez, baina duela 2, eta kontzertu ikaragarri eskaini zuela Kursal auditorioan Chicagoko musikari erraldoi honek.
Eta gaur Herbie Hancocken urtebetetze eguna da, eta ez da Mikel Urdangarinen urtebetetze eguna. Baina, gure gaurko gonbidatuak Mikel Urdangarin bat egin digu. Bai, egia da. Bai, Maider Alusteza zen etortzeko, Mikel Urdangarinek aspaldi intzun ja hori, ez? Orduzik gehiagotan gertatu da, baina horri ja Mikel Urdangarin bat egitea ditzen digu. Gauza berdina gertatu da? Bai, ibilgailuarekin arazo bat, tailerrera joan beharra gruaren zain eta atzeratu da. Tailerrean bere ala ingo ziotela, baina luzatu inda. Eta orduan ez da iritsiko, Maider. Mikel Urdangarin bat egin digu. Bai. Bere bete-betea. Baina lasaiek buk gauz asko dozka guzuekin elkarbanatzeko, urrengo 20 minuto betan, beraz, zaudete hor, eta segituan helduko diogu lehen da bizi arte eszenikoen agendari, proposamen mordoa botako dizkizuegu, eta jarraituko duzuekin goxo kafe hartzen urrengo minutu guzti hauetan, eguerdiko 12 bitartean. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Egin zunean Great Dictator, esaten zula Hitlerrek esaten zen, imitatu du Hitler, eta zen, ez, ni bigotea da mazkit, 30 urtea bigotea eramaten, barkatu, zuk imitatu diazu neri. Eta, lako historiak. Eta Great Dictator estrenatu zunean, egontzan, oraindik entzegon oso garbi naziek zertan ari ziren. Eta orduan, etzan, kritika osatira bat egin zuen, baina, etzan oso, izazten zuen gomostia, gero jakin izan ze pasatuko zen, igual ez un satira bat egingo buruz, baina, Oendik elkarte kultural bat zan, ez da, nazismoa. Bai, eta egiten du hori, eta orduan, horrazten dare bai, pixka bat ja, bere ez, gero xabotoriko da makartismo eta botako dute Ameriketatikan, ez, en fin, eta baino hor, azten da, problematizaten filmea, porque nazia problematizaten egia, eta de repente ez delako sartzen Hitlerrekin, eta ez zioten usten, ez duten nahi inon estrenatu filmea, eta ez zegoen ez da sala bat Ameriketan estrenatuko zuna, eta ez dakitzen, edo Ameriketan, edo Kanadara juntzan, alokatu zuen edo erosizun zine areto bat, eta nik estrenatuko dut nire buruari. Eta estrenatu zuen beretzako bakarrik filmea. Ez dakit hau, igual ez da beretzako bakarrik, igual ez da Kanadan, baina olako zerbait izan zen. Igual ez da pelikula. Eta beste bat horrekin lotuta, lehen ozuekin egin hitz egiten goatunez, beste anedota bat, astutan okala era bat, baina izan, behin Donostiko festetan, baina dela urte o ez dakit noiz, etorri ginen la juergan, ez juerga egiten duzun lagun, ez juergarako lagunek izan ditugunekin. Juerga noblean. Juerga noblean etorri ginen Donostira festa egitera. Karo, garai horretan, ez den mugikorrak, orduan galtzen zinean, galdu iten zinean. Eta aurkitu arte, aurkitu martzen jendia. Total, galdu nintzala lezarrian, eta botatzen izan de Great Dictator zean, printzipen, eta orduan zen, sartuko naiz. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Unibertso zabaletik ibili gara, aspaldi Carl Sagan eta berek jaurtitako kapsula espazial horietako mezu interestelar horietan zer bidali zuten aztertzen, estalurtarrek topatuko balituzte zer egingo zuten, baina ez gara konturatu, oianak asko dakiela kosmosari buruz. Zer pelikularik ez zuten bidali edo lazintaren bat edo 8 milimetrotako lako edo zehose, ez? Hori ez dugu entzun. Bai, nik aipatu nahi nun kosmos aipatu duzue, telesaia ere kosmos, eta nik hain oindala urte desente dagoeneko pasadira, baina nik egin nuen lehenengo pelikulan, pelikularen izena, Kosmos zela, eta, berezia iruditu zait, esan dezuenean, eta aipatu nahi nuen, bai. Astronauta zinen? Ez. Astronauta baten Amabostean izan zen, bai, zea, ez esan urtia. Ez, bai, asko zelenago. Lehenengo pelikula esan du? Bai. Bueno, ya oso gaztea da, ez ustezue. Hoixe, oraindik bai.
Hemendik hilabete barru esango dizut. Baina, bai, astronauta batekin lotzen zan historia, baina ez ginen 3 pertsona, bakardadea bizi genuen 3 pertsona, oso bakardade mota ezberdinak zirenak, eta, bueno, lotura egiten zan espazioarekin, eta gero beste hainbat kontu ere, hola mistikoagoak edo bat zeuden. Begiraten atze lotura, ze Kosmos pelikulan Xabier Elorriaga agertzen da, lehen aipatu dugula, tesisen agertzen dela, eta tesis gaurko egunez estrenatu zela, eta Kosmos pelikulan Ramon Barea agertzen da, eta lehen aipatu dugu Alex Angulo gaurko egunez jaio zela, eta bueno, Alex Angulo hiltzenean, bueno, lagunak ziren, eta hiltzenean Ramon Bareak egin zuen hileta ospakizuna, edo hori Ramon Bareak antolatu zuen, beraz, hemen dena lotuta. Eta gero dago Oiana. Horri irugarrena. Denaren erdian. Oiana, Xabier Elorriaga, Oiana Maritorena, Xabier Elorriaga, Ramon Barea, Clara Badiola ere zen pelikula hontan. 2000 eta, esango dut, Oiana. Bai, 2007koa da, Diego Fandosek zuzendu eta idatzitako pelikula. Bai, ni justu Kanadan nengoen, urte hartan Erasmus egiten, beraz 23 bat urte edo izango nituen, eta bueltatu behar izan nuen Erasmusetik lehenago pelikula egin alizateko, zen ikuste dut ikasturtea maiatzean edo ekainean amaitzen nuen, eta rodajearekin maiatzean hasi behartzen, orduan azterketak egin behar izan dituen Donostiatik. Lortu nuen unibertsitateak, bueno, aukera hori ematea, ze bestela urterdi hori, galdutzat eman beharko nuen. Euriane. Ari gara hemen aktoreak aipatzen, Oiana berare aktorea delako, baina pelikuloren Kosmosen euskal produkzio edo bintzat euskal produkziotik bazuen lan honetan, musika Javi Pesek jarri zuen, Tricepseko Javi Pesek, eta argazki zuzendaria Javi Agirre izan zen. Orduan, gaztetxo bera ere, gerora bidean, ez dakit, euskal argazki zuzendaria referenteetako izan den horrek, zuzendu zuen argazkia, eta hau. Eta soinua ere Xanti Salvadorrek egin zuen, pelikula askotan ere gaur egun gure sonidista igual handienetakoa, ez, handiena, eta... Bai, orduan gu izan ginen astapena, batzuek beste bide bat jaurratu dute, ez da hor, oparoa, eta beste batzuek, bueno, jarraitzen dugu. Bai, baina esango nuke hori, badagoela pixka bat gure industriaren eta gure inbate pausuen astapenetan, ez? Bida, Javi Agirrek egin duen azken lana, Cristobal Valenciagaren inguruko dokumentala bera da, baina... Ez da dokumentala? Barkatu pelikula, eta... Ez da pelikula? Bueno, telesaia da, claro. Gaineko irugarrenean bai. Amazazpi gauza batera irakurtzen nabil, eta... Baina, bere lehenengo pelikuletara jotzen badugu, hemen agertzen dira 2002an tercero B, La Pelota Vasca, Julio Medemen lanean aritu zen 2003an, Sahara Maratona, Aitor Argi da Jon Garainok zuzendu zuten lehen dokumentaletakoa, Saharako kanpalekuetan egiten den maratoi solidario horren ingurukoa. Koldo Almando zen amuak ere zuzendu zuen, argazkia zuzendu zuen 2004an, eta horren ostetik bagartzen da poliki-poliki, bere lanen artean haupa etxe beste, Eskizo, Resiste eta Kosmos. Pentsa, zenbat lan egin zituen hamarkada hartan argazki zuzendari handi honek, Javi Agirrek, beraz. Pelikula horrek eman zituen hola bazuen, ez? Pixkate mugarritik eta ari zen sendotzen, gerora beste bi hamarkadetan hor jarraitu duzen hainbat jende, ez? Bai zinema gintzan, bai antzerkian, eta baita zinemaren alde industrial edo teknikoago horretan. Nik Javi ezagutu nuen hasi berriaken, berak argiztapena egiten zuen, baina etzen argazki zuzendari ez ezer, eta nik ordutik ezagutzen nuen, oso aztean nintzen, eta nik egia da pila bat maite dut, eta bere lan egiteko modua pertsona bezala, lehen da bizi eta profesionalki zoragarria da, eta gero nik uste dut berak argiarekiko duen harreman hori oso politia dela, eta nola ulertzen duen eta ulertzen dut berak bere ibilbide oparo hori egin izana, eta horraritzea oraindik bai. Saiatzen naiz nire ikaslei batzutan horrelako perfil teknikoagoak azaltzen, ez? Baditugula, musika sortzaile osonak, soinu zuzendaritza edo soinu postprodukzio ikaragarria egiten duenak, Xanti Salvador bezalako jendea, Javi Agirre bezalako argazki zuzendariak, ez da iritz egiten diete zinema zuzendari berrietaz, eta askotan zinema zuzendariak ere ezagutzeko komeriak, baina alderri teknikoago horietan erabat galtzen zaizkit, eta saiatu behar dut pixka bat insistitzen
bai, zinema produkzioa ikasterakoan, eta hortxe, ikasgai horren ingurukoa ematen diet deuston, gustatzen zaitez, jakitea, Euskal Herriko zinema industrian hauek dira gutxi gara bera, erreferenteak, eta, ez dakit, edo Izaskun Urkijori buruz ere baitzen izan diet, edo, badaudela hor atalpio bat askotan, alor teknikoetan murgiltzan, ez ezagunak egiten zaizkigunak, eta izena bizena jartzerakoan eta euren lan ikusterakoan beti erresago edo iruditzen ote den, bai. Tira, baina esan dizuegu gaur artezenikoen agendari heldu bar geniola, eta gaur ostirala da, apirilak 12, eta asko dago ikusteko eta gozatzeko asteko Elorrioko Arriola antzokitik, oian gaur bertan izango baita hor almazenean. Bai, arratsaldeko 8etan izango dira bertan, eta bihar berriz Baztartxo udal antzokian izango dira, eta igandean Azpeitiako Soreasu antzokian 7etan, beraz asteburu osoan zehar almazenean hainbat tokitan ikusteko aukera izango dugu. Beste txaloren produkzio bat dugu, Vaginaren bakarrizketak, eta gaur Aretxabaletan izango dira bertako Zaraia aretoan arratsaleko 8etan. Eta bihar, larunbata, Legazpiko Latxartegi aretoan arratsaleko 7:30. Bea Egia Zabalek jarraitzen du bere Mamia lan hau eskaintzen, eta gaur Markinara joango da. Bertan egongo da Uagon kulturgunean, arratsaleko 7:30, eta estreinaldi bat dugu. Eta aipatu dugu Kosmosa, eta hemen ere Kometa, Jali Kometaren inguruko lana egin dute, LED Silhouette konpainiak egin du, Naparra hauek, eta gaur Jali lana Iruñako Gaiarren estreinatuko dute 8etan. Beraien azken lana ere Gaiarren estreinatu zuten, pentsatzen dut oso berezia izango dela beraiek, Jon behintzat Martxel barkatu Nafarra da, bera Lesakarra, Lesakan egiten dute egoitza edo dute egoitza ofiziala bezala, baina batetik bestera ere ibiltzen dira entxeguekin, eta Iruñan estreinatuko dute. Epopeia garaikide bada, eta Kometa iritsi aurretik antolatzeko erronkari aurre egin behar dion talde bat ikusiko dugu, eta zalantza eta galdera asko planteatuko dituzte lan honetan. Eta beste lan bat ere Nafarroan eskiniko dena, Kuoske Tandem Abutere. Ez dakitu ondo esan dudan, baina dira. Altsasun egongo dira bertako Jortia kulturgunean arratsaldeko 7etan. Eta Jorge Oteizaren obran oinarritutako lana sortu du, Itxaso, Kano dantzari eta koreografoak. Eta emanaldi hau, Nafarroako dantza garaikideko jaialdiaren baitan sartzen da. Apirilaren 12 da hasiera data, naiz eta aste honetan asteazkenan ere beste emanaldi bat eskaini duten, baina ofizialki gaur hasiko da jaialdia, eta maiatzaren 10 arte, hau da gutxi gorabehera hilabete iraungo du jaialdi honek, eta Nafarroako hainbat herritan 18 emanaldi eskainiko dira. Konpainia ezberdinak egongo dira bertan, Zuk Performing Arts, Dinamo Dantza, Disiden konpainia eta Riart konpainia. Eta esan bezala Nafarroako herri ezberdinetara eramango dute dantza. Adibide batzuk esatearren, Altsaso aipatu dugu, Antxoainen egongo dira, Agoitzen, Lizarran, Etxarriaranazen, Lesakan, Zangotzan, Tafaia, ikusten denez, egin nahi dutena jaialdi honekin pixka bat da, dantza garaikide hori herrietara eta ere gehiago zabaldu eza. Kaso, Iruñean, Gaiarre badago, Baluarte ere badago, dantza ikuskizunak ematen dituena, baina gian dantza garaikidea herrietara eta jendeari hurbiltza zailagoa da, eta jaialdi honen helburua bereziki hori da, ezta? Herriari eta publikoari arte disiplina hau ere ezagutaraztea. Hau guztiak gaur gertatuko da, naiz eta azken aukera hau, Kuoske Tandem Abutere, izango den nolabait, urrengo hilabete guztian Nafarroako dantza garaikideko jaialiaren baitan, eta horak esan nahi du, izango direla bestelako emanaldi asko, dantzaz gozatzeko esan da bezala, baina gaur eguna, pixkat, korapiatu zaizue, biharko ere baditugu proposamenek. Eta bihar berri zen estreinaldi bat, Oiana? Hori da, Itzaliko
edo itzalko bagina lana. Berrizko kulturetxean, Inigok esan bezala, arratsaldeko 7 izango da. Iraitz Lizarragak zuzendu du lan hau, eta bertsoa oinarritza duen antzerki ikuskizuna da. Beraz, bertsoak egongo dira bertan, baina dena mundu arte eszenikoetako antzerki eta dantza munduarekin lotuta. Eta dantza aipatuta, Sara Baras ere Iruñan izango da. Bera Baluarte auditoriumean egongo da arratsaldeko 8 eta bere Buela lana eskainiko du. Konpainiak 25 urte bete ditu eta lan honekin Paco de Luciari omenaldia egina izan dio, beraz ulertzen dugu Paco de Luciaren obra asko bertan entzun ahal izango ditugula. Ze ona, Sara Barasen Buela hori Iruñako Baluarte auditoriumean, eta Barakaldoko antzokian hemen ere dantza, eta hemen ere flamenko girotik, naiz eta Paco de Luciaren musikatik ez, beste giro batzuetatik hariko diren oiena. Uztarketa bat egin dute, La Reina del Metal lana da, Barakaldoko antzokian 8 eskainiko dena, eta dantza flamenkoa du, baina musika elektroniko eta perkusio metalikoarekin uztartu nahi izan dute, beraz, hortxe, banasketa interesgarri bat ikusteko aukera izango dugu. Shine lana, Judith Argoman La Sala konpainiaren lan hau, Gasteizko Felix Petit antzokian izango da 7:00, eta txoro edo koro, HA edo izkimutua parentesi artean du, eta zergatik hitz joko bat egin nahi izan dutelako joro, negarraren eta koruaren artean. Sara Garziak sortu du lan hau, eta Bilbon eskainiko dute bertako La Fundizionen atxaldeko 7:00. Eta negarraren inguruko galdera asko planteatuko dituzte. Hauetako batzuen artean, adibidez, intimitaterako gordetzen delako dagoen erreprimituta negarra edo erreprimitzen dugun, edota erreprimitzen delako gordetzen dugun gure barnerako. Bueno, negarraren inguruan hausnarketa politia egon daitezke. Hausnarketa polita eta komplexuare bai. Bai, komplexuare bai. Intimitaterako gordetzen delako dago erreprimituta, edo erreprimitzen delako gordetzen dugu barnerako. Hemen, lantaldean argentinorik badago, negarra eta abesbatzaren arteko joku horretan, CHOR hortan, xoro, ez? Xoro, begira, igual. Hor dago pixkate... Esan ez dakit, dantzariak nongoa ziren edo, lantaldean nongoa den. Guk ezakigu, ikuskizun baten izenburua interpretatzen, eta espero dugu estralurtarrek ulertzea. Umetoki bat zer den. Hau da marka. Tira, bide batez abestia derra inigo. Bai, polita da, baina Oianarena aukera dutakoa, Lizzy McAlpinen Sailing ze aritu gara. Bestia derra, Oiana. Entzuten oso kantu ederra, bai. Tira, astigarragan ere badugu, zer ikusia bihar larun bataz. Hori da, Distirak lana eskeniko du dantzaz konpainiak arratsaldeko 8:00. Dantzak konpainiak, askotan aipatu izan dugun bezala, eta bere zuzendaria ere hemen izan genuen, koreografo ezberdinekin lan egiten du, eta hemen 3 koreograforen lana ikusiko dugu. Eta aipatutako Nafarroako dantza garaikide jaialaren barruan, Luz Negra lana Sarasateko kulturgunean izango da 8:00 argian inspiratutako lan hau. Lizzy McAlpinen kantu batekin egingo ditugu azken minutu hauek, Older kantuarekin, eta iganderako dauzkagun azken proposamenak ere elkarbanatuko ditugu entzuleekin. Iparraldera egingo dugu salto, Iesi lana egongo da uztaritzen, ordua zehazteko jartzen zuen, eta Iduzkilore antzerki taldearen lan bat da. Maika Etxekoparrek zuzendu du eta 2 emakume ditu protagonista. 2 emakume hauek Iesean dabiltza, bat zahar egoitza batetik alde egin nahi duelako, berak ez duelako erabaki bertan egotea, eta beste emakumea berriz bere familiako egoera horretatik aldendu nahi duelako. Eukaliptus lana, hemen izan genuen bere zuzendari aktoretako eta ideia edo sortze lan hori egin zuena, ataunen izango dira arratsaleko 6:00 eta Olagarrua, erruaren inguruko obra hau Oiartzuneko landetxe kulturaretoan arratsaleko 7:00. Eta amaitzeko dantza proposamen bat iganderako, Fuga. Bilboko La Fundizionen izango da 7:00 eta Lirale konpainiaren lana izango da bertan. Hauexek datozen egunetan arte eszenikoetaz gozatu nahi baduzu, dauzkazuen aukera ezberdinak, eta gu dagoeneko eguerdiko 12 bueltan direla, zuek agurtzeko
moduan esan da bezala kantu goxo eta ederronen giroan. Oianan Maritorenak enbe datorren ostiralera arte. Aio. Goiuri ez izarandia astelener arte. Agur. Eta zuek entzule asteburu ona pasa, orain informazioa dator hemen Naiz Irratian, eta gu astelenean izango gara. Bueltan goizeko 10:05 hemen bigarren kafean, zaindu asko. Aio. Mom's getting older, I'm wanting it back, where no one is dying and no one is hurt, and I have been good to you instead of making it worse. Thought it'd be over by now, thought you would leave, thought I would come to my senses. Wish I was stronger somehow. Keep calm and bigarren kafea.